Bale, orduen ikusi behar dozu, ia, egin duzun taula hau, ezta? Bai. 36-ren erdia, aber, ondo egin da dukusun, aberdan 18, ezta? Bale, venga, legoko pisekin, ezta? Bai. Oso ondo. Lehenko zerrengo dut 36. Bai, ezta? Kontau aber, benetan 36 Bat, dauzen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Bai, 33, 34, 35, 36. bale, eta erdia, zenbat izango zen? Ba, Ze zati izango zen? Ba, Hori hola, da. Edo beste modu batera bai alda banatu. Bale, oso ondo. Eta banatzen bozuzuk esan duzu moduan holan luzeskara, emaitza zenbat izango litzake? Ba, bizati. Bale, baina zenbat? Ba, 18. Hori da, ze kontatzen baduzu hau, ez? Hemen 18 irtetzen dira, aber kontau. Bat, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Oso ondo.